Kaixo lagunok, gaurko honetan putz egin pastelari izeneko mai jolasa aurkeztu gura dutzuet. Putz egin pastelari 4 urtetik aurrerako 1 eta 4 jokalarien artean jolasteko modukoa da. Jolasian hasi aurretik kaja zabaldu, edukia atera eta jolaserako prestatuko garea. Hementxe ditugu putz egin pastelari izeneko jolasian behar ditugun jolaserako elementuak. Importante ikusten duzuen moduan, jolas hau kajan bertan jolasten da, bai? Hemen dauko urtebetetze festa bat, hainbat zaporetako pastelak eta pastel horretara iristeko baditugu 2 bola. Kortxozko bola bat edo egurrezko bola bat. Kortxozko bola zailtasun maila errezerako erabiliko dugu eta egurrezko bola aldiz zailtasun maila errezerako. Beraz, jolas taula, kasu honetan hau, joango gara pasatzen jokalarien artean. Hemen hasierako plater txuri honetan ipiniko dugu kortxozko bola. Ze elementu gehiago dugu jolaserako? Baditugu nata zatiak, lortzen ditudan hartzia, tankera honetako nata zatitxo batu, 5 guztira, eta gero zapore ezberdinetako pastelen portzino edo zatixak, Zein da putz egin pastelari izeneko jolas honetako helburua. Lehen esan duten moduan 5 nata zati daz, jolasa bukatuko da nata zatixak bukatzen dienean. Eta nata zati gehien lortu dauen jokalaria izango da irabazlia. Nola jolasten da? Txandaka jolasten da eta erlojan horratzen noranzkoan jolastuko dugu. Eta jolasian hasiko da jokalari gaztiena edo azkenengoz urtebetetze festa baten parte hartu dauen jokalaria. Jokalari bakoitzak bere txandan inbarko dagoena da, hasteko eta behin eskuak atzean ipini eta bakarrik aguakin baliatuta putz egin beharko dutza kortxozko bolari eta saiatu beharko gara bola hori tableruan dagoen pastel kaskuren baten gainean ipintzen. Kaskuren baten gainean ipintzen baldin badugu, imagino kolore berdeko pastelan gainean ipintzen dugula, kolore berdeko pastel zati hori lortuko dugu, eta hori gure aurrekaldean ipiniko dugu. Holan txandaka joango gara, norberak lortzen baldin hori bere txandan itia, urrengo jokalarian txanda izango. Ez baldin badugu lortzen, bola kanporo irten dalako, ero dana dalako, urrengoko jokalarian txanda izango da. Jokalari batek, kolore berdineko 2 pastel portzino ero 2 pastel kasku lortzen baldin baditu, trukatuko da nata zati bategatik. Eta holan joango gara, nata zatiak eskuratzen. Hobeto ulertzeko adibide bat ingo dutzuet. Hemen txinau prest, lehen esan dago moruan, eskuak atzera eta putzinaz, eta nire putz intensidadian hortu beharko dut, saiatu beharko naz kortxozko bola hori baitzen enkajetan. Ondo, justo, berdia. Hauxe da putz egin pastelari izeneko jolasa. Abilezia jokua da, baina orokorrean ohituta ez gazen elementu bat jartzen dugu jolasan eta da gure arnasketa eta gure putz egiteko gaitasuna. Animatzen zaituz ez probatera eta ia guztetze jatzen. Gaurko bideoa gustuko eduki baldin baduzue, sakatu atsegin dut botoiari. Eta aurrera etorriko dien mai jolasen azalpen bideoen berri eduki gura baldin baduzue, arpidetu gure YouTubeko kanalera edo segi adi gure sare sozialei.